Agerian geratu da nazioarteko enpresentzat erakargarria izan behar zuen proiektuak ez duela bere helburua lortu. Horren adibide, lehenengo lizitazioa hutsik geratu zela. Bostoneko Cambridge Innovation Centerrak eta Israelgo Sosa Holdingak idatziz esan dute aukeraketa prozesu honetan jarraitu nahi ez dutela. Haientzat, Aldundiaren proiektu izarra ez da erakargarria izan, naiz eta aurreko lizitazioarekin alderatuz gero, kudeatzaileek 20 milioi euro gutxiago ordaindu beharko ditu eta 10 milioi euro gehiago jaso. Gaur egun bi enpresek bakarrik mantentzen dira lizitazio prozesuaren fase honetan. Impact Hub eta Price Waterhouse Bilbao. Azken honek, gainera, naiz eta esperientziarik ez izan nazioarteko ekintzailetza gaietan, proiektuetan, oso ondo baloratuta dago esleipenaren prozesuaren azken fase honetan. Hori dela eta, prozesu honetan aurkeztutako bi proiektuen inguruko xehetasun guztiak eskatuko ditugu. Pandemia gure bizitzako arlo guztietan eragina izan du, baita honelako proiektu erraldoietan. Eta guztiak egoera berrira moldatu diren bitartean, Aldundiak aurrera jarraitu du gero eta zalantza gehiago eragiten dituen proiektu honekin. EH Bilduk ez dauka zalantzarik Bizkaiko ekonomia indartzeko proiektuak beharrezkoak direla. Are gehiago, gaur egun daukagun egoera honetan. Baina argi daukagu ere hori lortzeko beharrezkoa dela estrategia aldaketa bat. Nazioarteko ekintzailetza zentroan inbertsio handia egiten den bitartean, eskualdetako behargintzak eta garapen agentziak gero eta egitura txikiagoa dute beraien lana egin ahal izateko.